Joku psikologiko askotan planteatzen den ariketa batean, honakoa galdetzen da. Zein animaliarekin identifikatzen zara? Zaldia, Equus caballus. Sendotasuna dute. Zintzoak, azkarrak, dotoreak eta zentzumenak oso garatuta dituzte. Nik argi daukat. Zaldia izango nintzateke. Aizu Maider, zu ze animalirekin sentitzen zara identifikatuta? Zer? Animali bat? Bai. Ni... zaldiarekin, noski. Ba, nik ezakit, agian... txori bat. Txoria, Colaptes melancloros. Hankabiko, odolberoko eta animalia ornodun eta obiparoa da. Batzuk migratzaileak dira. Sarritan, taldeka dabiltza, hegazti saldoetan. Maide, apurrak. Ha? Zikina daukazu. Ah. Ea. Nire azkeneko urtea da unibertsitatean. Dena perfektua izan zen hasieratik. Selektibitatean 13ko puntuazio lortu nuen 14tik. Euskarako azterketa egin genuen egunean sukarra neukalako. Lehengo urtean nire klasekideen 180ak suspenditu zuen ikasgaian, nik matrikula atera nuen. Baita beste 3 matrikula ere. Bataz beste, 4 matrikula lortu ditut ikasturte bakoitzeko, eta irakasleak beti zoriondu didate egindako lanagatik. Praktiketan EITB-n egon nintzen lehengo urtean, baina ez pentsa kafeak zerbitzatzen egon nintzenik. Albisteak idazten aritu nintzen. Eta aurten, UE Zinemako ikasleen sari nagusia irabazi dut nire kabuz egindako Larroixak izeneko film labur batekin. Urrengo urtean Estatu Batuetara joateko asmotan nabil. Aukera handiak dauzkat bertako ospe handiko unibertsitate batera sartzeko. Zaldia, Equus caballus. Sendotasuna dute. Zintzoak, azkarrak, dotoreak eta zentzumenak oso garatuta dituzte.